Euskaltzaindiak liburu berri bat ekarri digu eskura. Besteak beste, bertara batu ditu, 2018 urtean, Arantzazun, egin zuen bilduma edo bilkuraren emaitzak. Bilkura horretara, 49 deitu zituen Euskaltzaindiak. Eta zer nahi zuen Euskaltzaindiak? Ba, gogoeta sakona egin, azkeneko 50 urtin, zer egindan euskararen estandarizazioari buruz. Euskara batua nundi nora ibili dan, euskara batuak zertarako balio izan duen, euskara batuaren etorkizuna zein den, eta abar. Eta ondorioak zein izan dira? Batetik, euskara batuak gizartean bere lekua aurkitu duela. Euskara batua erabilia dela. Euskara batua Euskal Herri osoan dabilela. Eta euskara batuak ahalbidetu egin duela, hainbat eta hainbat funtziotan lehendik ez ezagunak zirenak euskararentzako, horretan ere euskara aritzea eta euskara erabiltzea. Gidaliburu honek laburbiltzen ditu hainbat eta hainbat eduki. Gramatika, hiztegia, onomastika, toponimia, euskararen soziolinguistika, literatura eta abar. Eta batez ere, nik esango nuke, liburu honek ematen digula bidea etorkizunari buruz gogoetatzeko. Eginkizun dugu, besteak beste, mundu berri hori. Sare sozialak, online, plataforma digitalak, adimen artifizialak, itzultzaile neuronalak, guzti horiek datoz euskararen magalera, euskararen esparrura. Eta Euskaltzaindiak jakin behar du horri erantzuna ematen. Horretarako da hau oinarri. Horretarako eta horrexegatik egin dugu Berbuerta argitaletxearekin. Zabaldu nahian gure mezua eta batez ere gure mezua 21. mendean jarri nahian. Lau hizkuntzetan idatzita dago eta eskuratu nahi duen orok oso errez dauka. Edo Euskaltzaindiaren webunera joan eta webun horretatik Berbuerta argitaletxearen webunera edo bigarrena zuzenean Berbuerta argitaletxera joan. Euskara batua, euskara estandarra, gu guztiok, euskaldunok batzeko lotura, estekadura da, ez banaketarako. Eta hori da guztion artean egin behar da. Gizartearen aldetik, erakunden aldetik, guztiontzat da erabilgarri eta guztiontzat da onuragarri euskara estandarra, euskara batua.